Ondo etorri ikusentzuleok, ondo etorri Galdegazte saiora. Gaurkoan Arizmendi ikastolako ahalmenguneko ikasleak izango ditugu protagonista, Asier Urzelai Bimbi elkarrizketatuko dute. Ezagutzen duzu, Aurrera, bideoa! Asier Urzelai Eskoriatzarra, Bimbi ez izenez ezagunagoa da herrian. Bueno, herrian, Euskal Herrian eta baita Euskal Herritik kanpo ere. Karibea konkistatzen ere fin ibili zen eta multidisciplinarra da gure gonbidatua. Kirolean ederto moldatzen da, kantuan ere bai eta dantzan, hori da hori gerria mugitzea. Zer, ez duzu ezin isten? Laster herri jaiak girotzen izango ote da estenatoki gainean? Ave María, cuando serás mía, al mismo cielo yo te llevaría. Hori da hori Gorgoritu Urzelai, hau pasu, eta kontuz ikusentzuleok bere... Ak txundituta usten ditutenak, baina kontuz. Klik, klik, klik. Ere egiten badaki eta burua klik egiten dionean... Klik y pam. Modelo lanetan ere sekulako portea daukaizu, Ego Arropa markaren enbaixadorea ere bada. Eta ardigalduak ere beti egon izan dira munduan, baina bera ote kuadrilako ardigaldu handiena? Artista handia dela ikusi dugu, baina kirolean are hobeto moldatzen da. 2019an Gasteizen jokatutako Survivor Race lasterketan parte hartu zuen Josu eta Aritz anaiekin batera. Eta Eskoriatzan bertan pilota berpiztuzte egitasmoa ere martxan jarri zuen. Txundituta zaudete dituen abilezia guztiekin ala, adi egon ba, Karibea konkistatetik Galdegazte konkistatzera dator. Almen ikastolako kazetari gaztei leia irabaziko ote die, bere ala ikusiko dugu gure Julian Jantzik jokin berezi hartuak noren eskuetan utziko ote duen ikurriña. Asier Urzelai, ongi etorri Galdegazte konkistatzera. Hortxe gaurko gure gonbidatua, Asier Urzelai Bimbi, kaixo Asier. Apa, bai, zuei. Esan dako modua baina gaurko gure protagonistak, Arizmendi ikastolako ahalmenguneko ikasleak die, eta hemen ditugu platuan, Maren, Irati, kaixo, zer moduz? Ondo. Urduri? Pizkatxo bat. Bai. Eta realizazio gelan dago lantaldea bai, hemen lantalde bakitzu dakizu moduan, lantalde jatorra dau, eta Kristo lantaldea eduki dugu saio hau prestatzeko, baina baimena mute modu oste zuen, lehenengo galderatxoa erekingo dut, Bimbi, bale? Bueno, Bimbi, azteko eta behin, eskerrik asko etortziarren, eta injustu be, lehenengo galderia horixe da, ez? Galdegazte proiektua bera, ze iruditzen jatzu, 14 eta 17 urte arteko ikasleak ikastelierantan jartzen ditugun saio hau. Oso proiektu hona gisa esan da, ez? Azkenian, jente gaztiak pausu hori ematia, ez? Azkenien, hori, presentazio asko ingo daue klasietan, baina ez da berdina. Azkenien klasietan zaz, hori, egunerokotasunien zazen kidiekin, baina ona etortzia, kamara bat ikustia, fokuak, nerbixo horrek eta zelan aurri itxendozun horri eta galdera batzu bota eta ondo pasa, udala azkenien danok ona etorten garenera, oso ondo pentseta jatu. Ederto, zure hitzarekin, guazen txandamatera, ikasliei. Zagati egiten zare, Bimbi, nundi dator zure izen hori? Nundi dator izena? Egitza esan, izen zan, hori, naturalki, dana naturalki itxen dauenez, lagun batek behin, esan zuztan, binbinutz, eta hor geratu zen, eta segatik ez dauko izen horrek, ez dakigu zedan ondion, beti galdetzen da, zera binbinutz. Berak ez daki, eta orduan zelan luzetxua zen, nutz kendu eta Bimbi, eta holan geratu zen. Ai, ama. Holan. Eta zein da zure egunerokoa orain bertan? Orain bertan, itxen dutena esnatu, gozaldu, unibertsitatera fan, azkenengo urtean abilja IBF-ko azkenengo urtea itxen, eta gero atzaldian emuten dut klasiak eskoitzako kirolde gixan, pilates, boditono, gimnasioan monitoren moduan, eta hori da nire eguna. Zelan aldatu zaizu bizitza konkistaioaren ostean? Bizitza aldatu holan enagoen esango, azkenin pertsona berdina naz, pertsona berdinekin egoten naz, entornua berdina da, baina egitza esan, hori, kaletik fatia eta somatzen dozu ez begiradak, begiratu itxentzue, argazki bat eskatu eta itxeja eta arraro, igual lagunekin eta nire, eta zera bitzez hori argazki bat ateratzen, azkenien beretzanaz berdina, txikitatik egonaz berekin ez da somatu aldaketa hori, baina beste pertsonentzat eta holan izeten da apur bat, ostra, Bimbi, eta nik barra itxen dut, erazatu, seguro oso nirekin. Baina, ondo pasetan dut, oso ondo hartzen dut, ondo bai tratua da oso ona da, así que holan izeten bada aurrera.
Esan gehi hori ben natural hartzen dozula, ez? Bai, Ospearena, ez? bai, natural hartzen du, bai. Ez da ospe bat, ez da gitzu. Baina, bueno, hemen Euskal Herrixan eta asko ikusten da, eta asko ezagutzen zu orduan. Baina ondo. Ondo. Eta segatik erabaki zauen apuntetia programan? Betidanik ikusi dut, txikitatik beti amakin, anaiekin hor ikusi, eta sekula nauen pentsetan hor egongo nintzenik, ez dakitzu ikustozu etxetik, eta izate esan, ke guapo tiolan, hor limitera, ez dakit prebak, ez jan, zelan, ez dakit, beti ikusi dut, eta esan nagoen, 18 urtein nagoen, eta esan nagoen, pausua mun biotorra gure nagoen pan, ez ustien hartu, inagoen kastin bat, eta lehengoen nagoen suertia duki, baina aurrengo kastina inagoenian eta ditxu sustenien izen zen, Horra, sarrera bidixon ikusi dugu kastinan zati bat, oso politxa. Zelakoak die kastin horrek, apurat, ez dakigun ondako? Kastin baten sekula parte hartu ez dugun ondako, zelakoak die? Ja, naturala da. Zoiaz, mega presentau. Mun, azte zabe, ziernas, bimbi, eskoitzakua, 24 urte dauko, hau itxendot, bestia itxendot, eta zetako zatoz. Osa da, naturala, zetako zatoz. Bai, segurozu, zeba guztetak jatzu konkiza, zeba hartu bitzu zuri. Ze munbiozu. Eta da, naturala, ziren zela nervioso, hori presentazioen, baina gero ja da konbertsazio bat. Eta hori da ona, konbertsazio bat dela, ez dela tan, eta zuk erantzun, da konbertsazio bat. Hau da, kalien moduen itxen duzun, ez toba berdina. Horre gongo da baina ez, jendiak bebala antzesten dauena, kastinera apur bat sobreaktuatzen dauena, zu hor zu izen zinen. Ni. Hor, ni gainera, pentsetan hauen lehenoko txe, ze zangot, ingo zeo, ze arraroara, ze, hostia, naturala, hori dala azkenien haurek ikusten dagoena, bai, ikusten dozu zein da naturala, zein da torren tal, zein da torren bestia. Así que naturala izen eta holan bizitzan gora. Zer sentsazio sentitu zenituen kastinaren ostean, programan sartu zinela esan zizutenean? Bai, zen gainean habien lanian, nauen lanian sorosle moduan eskoitzan, eta telefonua numero bat arrarua, baina nauen espero gainera esaten zuen, hilebete barru deitxuko txugu hartzen batzugu. Eta orduan itxoitzen, eta 5 egun pasau ziren. Hartu nahi mobila, eta konkizeti deitzen zuen, eta zein zara. Brometan zabiz, zein zara. Ez beretan. Eta ez totzutela sinisten, holan, egoinen bolinetu, ez totzu sinisten. Eta bera barrat, eta zein got sinisten, ez dakitxetzan zehozen. Alturia eta zan zuzten, jarri nagoena papeli, ditzen zara eta zura alturia eskoitzakua, eta jasi zan gauza gehiago esaten programan, eta zan, bale, sinisten. Baina benetan, enabuela sinisten. Ego, senyor, minutu batzuk esaten, venga, emuida zuegu frogaren batzu, benetan. Hori da, zenagoen sinisten esaten nagoen, zeo ze arrarua dau, zeo ze arrarua. Baina bai, azkenien egisa zan. Oso. Eta nola reakzionatu zuten zure ingurukoak? Egisa esan, notzan jente askori esan. Azkenien hori eskatzen zuen pribatutasuna eta gero bia dala. Ez azkenien danoen esaten bozu, badano dakixe. Gero zaila dala, ez jakitxe, azkenien zoia zenien eta hitz egiten zuen mobiletik ejatzu heltzen, bestia. Baina hori, lau laguni esan notzan, gurazuei, etxekuei eta lanekuei. Eta reazionak zauen oso posik, gurasuak apur bat urduri, baina danok oso posik eta zelan urtete zagun dana. Hor badau, konkizek badauko, ez, konfidentzialtasun puntu hori, eta hori, zuia esare bertako parte eta ustote interesgarri zara, ez, jakitxia danok be, noraino esaten dutu horre ze kontratu maietan, apur bat, ezin zeike ezer kontau bertan parte esare bitxartien, ez, kontratu hori apur bat. Hori da, kontratuan eta azkenin nintze egiten dozuna eta eskatzen zuen bai pribatutasun guztixa, totala, eta gehiago, bueno, ez dutzie, azkenen gehiago da pribatutasuna, buelteta zalenien ez kontatzeko ze pasaudan. Azkenen euro badakixe, jentia entera, guen bidala esazela. Ez azkenen egun bat, egoten bazare kanpon eta buelta, inoez ez da konturatu, baina zatozen nien argal, pikotazuekin, esaten da zunun egon zare fetxa hontan, ez da gitzu, lanien eta zu oporretan. Ez, horregatik, eskatzen zu gehiago pribatutasuna, bueltetarakoan, hori ez kontauzeko gainera, osa zuretza bai da, ez unkigarri xaua, danok ez jakitxea gero abertze itxen dozun tal, baina hori gehiago da, esaten zu ez kontau danoi, baina lotu biozuna eta horrera. Oso, ondo. Badak igualmeko ikaslia izan zinela, ze esperientzia daukotzen? Abertzeratu duzun, Ez, almenen oso ondo tratau zuztien,
harreman ona daukot irakasliekin egisa esan, inobezekin enaz gaizki, ez to gaizki bukatu ez ezer, eta ondo. Konpenko batzuk eta hola, baina, bueno, azken aurrera inauen eta... Zer moduzko ikaslea zeinen, Bimbi? Ona, ikasle ona. Ikasle ona, apur bat, bueno, ganon moduan ez, segun eta zehadin, apur bat gero, hartzen dozu beste, baina ona. Ni beti ona, oso ona. Eta esperientzia txarren bat behukiko zauen, ez? Almesen esperientzia txarra. Ostras, ba hori, suspenderuten nagoen eta holan, etxera fatia eta hau utxidot, esan oso ona. Baina bestela, esperientzia txarrik ez dut euki. Osa, dana zan, ontxe jatetorten esperientzia txarrik, almenen, keba. Eta honen bat holan nabarmenduko zinukena, lan ez dakit ikasbidairen bat, dana alakoren bat, zerbait? Onak hori, eta LH-en eta oso ondo pasatzen dagoen hori baratzera faten zinenian, arboleda, zela da, untxixen landan, zuatzara, olako bidaia gehiago disfrutetan lagun, txikina zarenin, hori, ez tozu pentsetan ezebezetan, zoia zorra lagunekin disfruta gutxen dozu eta listo. Eta horrik egisa esan beti erute dutela gainean. Oso ondo. Konkizentza zen bitartean, pentsau dozun noiz bait amore matea? Abandonatzia? Bai, bertan zabitzenean konkizen ez da, osatia, onaino, hau ezin dut jasan eta itxi da. Sekula ez pentsau abandonatzia, sekula. Ze azkenien zan, hemen hau gurotelako. Eta esaten nagoen, gero, ze abandonagoen biot, eta gero esan du, zeba abandonagoen nagoen, ez dakitzu, sekula. Eta gaizki pasau nagoen, baina sekula nagoen pentsau abandonatzia. Gorputza esaten nagoen, ena Silvier. Gaizki pasau baina ena Silvier, gaizki pasau, eta gero ja bueltauko naz etxera, baina sekula, hori jaten pasau burutik sekula. Eta okerren egon zinen momentua zein izen zan edo, ez dakit, burua, fizikoki, zein da hor latzena, egora latzena bizitzen zen? Egora burua. Burua, ez? Ba, ez azkenien fizikoki oso gaizkitzaz eta gero horrek ekartzen zu burua etengabe, pentsau, gaizki nau, eta hori ja bukaeran azkenengo egunak eta oso gaizki, ja kendu zuzkunien unifikaziora ja latak, eta ez dakitzu esatotzu, gaz ez dakitzen bat. Igual postegun gehiago geratzen die, naukon 6 lata esaten, egun bakoitzien lata bat, eta igual premisoren batero ukitzen bot, ez dakitzu. Eta repente kendu latak hori zen zen, joi bat psikologikoa, baina kristona, gainera, egun hortan, ez to janbier lata hau, aguanta hauen biot, eta gero esatu oso. Eta ontsa kendutzen duztazu lata denak, hori zen kriston bajoia, baina gero ja zen, hori gutxi faltada, hemen hau, aurrera, haber pasetan dien egunak, eta listo, baina egorari txarrena hori, baina abandonau sekula. Suposatu, tolako esperientzia batek norberaren burua hobeto ezauketako aukera emango dutzula, ala? Bai, eta hori da, gainera pentsetan dozu ze daukotzun hemen, ze zabitzitzen ondo, ze gaizki, eta ze daukotzu pentsetako denboria, baina sobran. Dagotzu denboria pentsetako dana. Osea, larrei, pentsetako larrei, hobeto da ez pentsetia inbeste, baina bai, eta hori txentzu ez, ze jente daukotzun onduan, ze pertsona daukotzun onduan, zer ematen zuen, eta hori bai txentzula burua pun, eta gero azkenien gero hori urtetezaren nien, emutetzu, bere frutua daukola. Eta esperientzia horren ostian, erabiliko zinun 3 adjektibo zure burua deskribatzeko? Zelakoa da Bimbi 3 hitzetan? Pertsona ona, alaia, eta beste bat. Eta, zelan esango zen, beste pertsonei postasuna, laguntasuna. Venga, perfecto. Ikasliek galderak prestatu esa parte, beste sorpresatxoren babe prestatu dutzue, hain justu bezu zelakoa zaren hobeto zauketako, eta heldu die zure gertuko batzuen gara. Aurrera bideoa. Ke basa, Bimbi, hemen gaz, eskatuzkurako itxeko gizoa desaten zelakoa zaren zu. Eta zu, zeago izen bizai, Bimbi, oso jatorra ez, Josu? Bai, jatorra da, anai moruen ona, baina nik esan bierban hauen hitz batekin esango nahen kompetitiboa, oza, igual da zerika jolazten dauen, ez, frontenizian, futbolian, oso kompetitiboa, de hecho igual PlayStationen jolazten duzu berekin, eta irabazten batzazu,
hor egon bizara eseritza berak irabazi arte, baina bueno, bestela oso ondo, eta guretako txapeldun bazarela, azkenean kompetitibo hori zetia be, buruen saltzegatzun dana inin biozu, beti dana muten dozu, eta bueno, esan zauen moruan, konkizera gure zauela fan, eta azkenien bete zauen zure ametsa, telebistan gero be egotia, eta hor zabizez, orduan, bueno, beti hemen egon garela zuri laguntzeko, eta zure ametsak be laguntzen, lortzen laguntzen, bai. Venga, Asier. Da, binbi. Venga, agur. Bueno, zura nahiak. Ostras! Espero zinu olako ikela. Ez, nagun, espero. Ikaslia meritua izen da. Eskerrik asko. Adjetibuetan artean, nabarmentzekotan, oso kompetitibua. Bai, buru gogorra, bai. Gainera beti zelan kirolzali izena zen, beti azkenien kirola etxozu beti guztetak atzu irabaztia. Eta gainera nahiak indauko pik espezial hori, nahia da, ezin duzta irabazi. Hori esan da, goi fronten izian, eta irabazi artez goian zetxe da. Irabazti dutene, ontxe bat. Estela, galtzen mo, burua. Erto, bazen. Buelta gaitezen konkiz saiora. Zer iruditu zitzaizun programa etxetik ikustera? Oso desberdina. Etxetik ikusten dozuna da politxa, oso politxa ikusten dozu musikia sartzen da, orzoiaz, drona, graba, osatozu, ke txulada, baina gero sazor, ez daugotzu musikia, daukotzu Julian, hemen belardixen, eta ez daugotzu esebe, eta horzaz, eta motivazio hori han bilatzia zaila da. Egisa da, gorputza daukotzula oso ez, baldartuta, baina ja joku azten dani esaten dago niru bi bat, sartzezara eta gorputza aktiba hutsen da, genien gorputza jatia gure dau. Orduan aktiba hutsen da, baina gero jokua bukatzen dani dator, bajoia doblia. Ez indozu kirola, ez dozu sartzen esebe, eta bajoia da doblia. Baina egisa esan dela oso desberdina, eta etxetik ikustozu ordu bat eta piku, han 24 ordu zaz, azkenin botatzen dago ez, hori kanpamentuen apur bat, jokua, baina zaz 24 ordu, holan, moskitua jan, eta orduak pasau, eta holan. Eta hori da gogorrena. Esan oso esperientzia gogorra dela, baina ze izan zen gogorrena zuretako? Gogorrena moskituak, dudabarik. Moskitua da jebisa, eta hangabak pasatia jebi. Osa, moskitua da, baina etengabe. Eta gaina ez tozu ikusten, hori da txarrena, ez tozula ikusten, eta notetan dozu, baina pikor bat, baina pikorra, Osa, eta buruen ditzen dozu holan, eta ateratzo zuta hemen dana, bitxua, Osa, da jebi total. Eta jartzen bozu kapa asko, daukotzu kriston beruaz, ez dara zer ditxan, baina... Egozitxa. Osa, bero, eta hori da txarrena, moskituak dudabarik. Jan eta holan beba, gozia paso, baina hori aurrera arutozu. Baina moskituak, ez ara kostumbretan da, imposiblia. Badakigu Ainizerekin entrenatzen ibili zarela. Ze moduz ibili zinaten? Oso ondo. Gainera Ainize oso neska gogorra da, burua oso ondo dauko, eta gorputza bebai ikusten dozue. Dala titan bat, eta Ainizekin entrenetan oso ondo. Niri bai gainera inzustan ilusinua ez, azkenien ondoko pertsona badalako, eta bera bebai esperientzia hori bizi aldauela, eta berekin entrenatzia ez, emun innolan, hobeto holan esaten zunien tal, eta jasoiaz beste, ez dakitzu, beste ni junitzen, horienak izan zezan, telebistatik ikusten hauena, eta horra, baina azkenien eukitzia pertsona bat esaten dotzuna, hemen hobeto holan, lasai holan dieguna, jasoia apur bat ez, preparauta, burua badakitzun nora zoiezen, ez dakitzun nora zoiezen, sartezaren barrura hori esatozu, hau da, bestela aztoz imaginetan. Zidur baiet. Eta probak eta erronkak zaiakoin jatzen da negot da? Probak? Bai. Segun eta ze proba bai da, gogorra, kargatzen dozu bezua, eta gainera itxozu korrikamendik horra, eta jasaz, arnaz estuka, ezin dozula, arnaz anotatzen dozu, kantzatzen zara oso aguro, baina azkenin ekipoka izen da, danak batera. Probak ez dio oso txarrena da, egunien zier, proba hostian, horregon orduak, pasau gaba hori da txarrena gogorrena. Probak azkenien beti esaten gogon, bernoiz datorren probia, eta holan mugiru txezara, zaz beste ambito baten, eta proba zan honena. Baina bai, badaz gogorrak finala,
unifikazioko probak eta oso gogorra dira, baina ekipoka azkenien danok parte hartzen duenez da gehiago lasaiagoa. Ondorixo orduan beraz, gogorrebak ordu hiloak horrek probak eurak baino. Bai, Holanda. Julian Jantzea ipatu da zuren hor, ezta? Zelakua da, Julian. Da beste moskito bat. Bai, baina azkenean gero da pertsona ona. Gero esautzen dozu kamaratik aparte, kamara hostian, eta pertsona ona da, gu moduan, naturala, baina azkenean hor bere papela etxen dau, eta bera gainean egon bida. Eta txarrena da ez, esaten zula zehose, eta ez da gutxen barre, igual, imaginau, nik eskatzen dutzen, esan zehose, baina gero, ez dutzu grabetan, bain, holan, gina, ez dakitzu, zehose, esateko, bale, san, pun, soltau, eta zerixo, eta behitu hau. Solteta usta hau, eta lasai hor, kristona bota, kristona bota, eta zuzen, tente. Baina, bai, gero pertsona oso nada, baina hor, tela. Osa hor, Julianei aguantatzia, tela. Oso ondo itxen dau bere lana. Bai, ez da, bere helburu eta faktore psikologikoa are gehiago gogortzen da. Bai, burua, zelan lehen esan duten burua dela txarrena, justo berak itxen dau hor, txak, buruan, ondo sartu. Ederto, bueno, ikasleak zure nahien gana eltziaz aparte, heldu dira zure lagunen gana behi. Ostra. Iepa, que pasa? A ver, hemen eskatu eskuela, mutiko batzuk bihotzuela itxia bideo bat. Bai. Esaten, a ver, zu lagunekin zelako azaren. Zelako azaren zu? Bueno, azteko, guztetan jako asko potu ikuketia lagune, beti dabil hor bromak itxen, bestia... Asko ikutzen dago, potruak, Larre igual, Bueno, ikuten zatzu, Zaguna itxen da, pertsona hona da, Oso mutiko hona. Gero, edo zer laguntza o biegozu, beti hau prez laguntzeko, eta oso pertsona hona da. Ez daki, bimbi Suizen bizaren Julian Jantzi baten zirikatzaileago. Hori emuten da, gezurra. Gandara gezurra, ez da? A ber, apur bat ikutu bidan, gaina konfiantza daukotun pertsonakin hor apurtxo bat, baina pertsona hona, ezin kasu asko lagunei bakitu zelakoa. Ez dakit, anekdotaren bat kontau zeken, kuadrian bizitakoak edo, lan... Ostra, hor arrapa duztazu, Pentsaizu eta gero haber kontau egin. Vale, jarraitzuko, venga. Joateko partaiden kapitain bezala, bueltatuko zinake? Bai. Egisa da urten itzen nien esan abuela ezetz. Kapitan, partaide, baina serenaz bueltatzen hor da. Baina, ostra, gero, eske, pentsetan dozu gero zein dotzun, zein mandotzun, eta burua geixen bat, Ditz egiten dut bururako, eta buruen zelan errefortzau duztan, bueltauko nitzen berriz dudabarik. Dudabarik, osea, proposatzen bat zuztien, bueltauko nitzen. Hemen izan dugu hori. Hori da. Esan duzu, ordu bilasko daukotzura, eta zelakoa zen programa pantaiatzetik? Oso hori esan zutena oso desberdina. Azkenien imaginau, kampamentuan, etortzen die kamarak, grabau itxen dotzue, hor zaz, eseritxea ez tozula gure hitz egin ez ezebe, oso gaizki, fan itxen die, etortzen die berdiz, probagra goiez, jun prestatzen motxilak, zoiaz prestatzen motxilak, soiaz lantxan sartu, lehenengo soiaz bakoitzak Julianen gana, igual esplikatzen badau, bestela, imaginau jokua hemen da, izten duzku hiru ekipoak aparte, hau da, ekipuen artean ez dauko relazio bape. Gainera ez totzu egiten, imaginau kurtza gutxe zarela, azte zaritze egiten, isilik, ez. Osea, ez tozu ezautzen bestiak, bakarrik biztaz, ezin dozu bestiekin hitz egin. Eta hori, hor zaz, itxoin, imaginau elegiru aukeratu egula bat, prebia, esaten zue, preba da, tal, aukeratzen dozu ekipoko bat, bera doia, zu itxoin itxen dozu, espliketan tantzie berai, dator, espliketan zu, hori, ekipo danoi, azten gare jokua, buelta, itxoin, heldu, eta gero, kampamentura imaginau, ez dakigula ordua baina, eguzkitxagatik eta imaginau, eltzezarela bostetan, bostetatik urrengo egunerart, esaz kampamentuen, hor. Itxoin, hitz egin, ez dakitzula zerena hitz egin, hori lehenko egunetan, zin zara, zeitzen dozu, baina gero ja 15. egunean, esaten dozu zer, danok isilik, bakoitza bere munduan, da hori da gogorrena, bai. Hitz egin dozu taldiena, ze esango zaben taldiei buruz?
Zelan ibili zinen zure taldekoekin? Ba, taldiekin oso ondo, gisa esan nauen lauki pertsona bat olan, ze hor gaizki eramaten bazara norbaitzekin, baina hau ahaztu da nana, osea, gaina psikologikoki ja oso gogorra da, imagina horruten bazare beste batekin gaizki, zaz 24 ordu batera, hemendik horra, osea, distantzia ez da guan, ez hor batera zase, eta gisa esan, Gordixekin jokajuekin oso kriston harreman auki gauen, Manu fanzan, eta ingauen gero eta pina gehiago, eta gero kakatekin, beltzekin eta holan, hori, mezkla hori ondo etorri jakun, azkenin beste pertsona batzuk ezagutzen dozu, kontatzen dotzazu gauzak, eta egisa esan... Eta konversazio berrixak ez hori da. Oxigenua. Eta mistua beba izeti, hau da, neska eta mutila askoz behobia da, ez? Azkenin mutien artian, nesken artian hobeto da, mutila neskak, ezautu, askoz behobeto. Baina oso ondo. Eskerrak taldeki diei, ez da? Bai, hori da. Bueno, konkiz alde batera itxitxe apurtxo bat, zure eguneroko bizitzairi jarri dotezun erronka ipagarri xenak zintzu die? Ostra, bueno, lehengua ateratzia ez nabien ibef ateratzia ja aurten bukatu, eta gero gisa esan dauko ni eta lankide batek, dauko erronka bat olan entrenamenduan, zelan asko gustate jatzun entrenamentuak eta olan, dauko Murph, deitzen da Murph, dala crossfiten modan dauen, justo Murph da egun bat, itxen dana 1000 bat korrika, hau da, kilometro bat eta 600 metro, dana txaleko batekin 10 kilokin, eta itxozu kilometro bat 600, gero 100 domina da, 200 flexinio, 300 sentadilla eta berriz kilometro bat 600 korrika. Eta dauko erronka hori, maiatza bukaera, maiatza 30 da egun hori, eta bisok eta ordu bat eta laurdenetik bera inbio, bestela da ez tozula egin. Aunque bukatu, esan gure da, o esarela sartu. Eta hori da daukoten ontxe erronka entrenatzen hori lortzeko. Eta zelan etortzen jatzulako erronkak, hori apurua lehen komente duguna, zure kompetibitate hortatik datorrez. Bai. Ikusi gauen duen entrenamentu hori, esan gauen, eta gainera dilarik eta basikoak ez da, pixuak ez dakit dala sentadilla, flexioak, domina eta korrika. Txalekuakin, hori da 10 kiloko txalekuakin apur bat, baina, bueno, entrenau, eta egun heltzen da nien, hilarte hor. Bai, ez da. Kirola ze garrantzitsu da, ez da, zure bizitan? Oso garrantzitsu gainera lana. Hor itxendot klasiak emuten, eta nire ustez gainera kirolak itxentzu burua bebai ez, egunerokotasunetik apur bat aldendu, eta hori zure pertsonan sartezara, zure gorputzan, entrenau itxendozu, izerdion babota, despejau, osan eritorte jat, oso ondo. Oso ondo, bueno, azken txampan sartu gara, azken galderatxo bat ingo dozau, gure ondo badaritu zue. Apurat, itxen duguna, etorkizunera begira. Binbik nori ikusten dugu bere burua, 10 urte barru. Gisa esan, beti guztau jat, zehose zabaltzian eria. Hau da, nik eskaintzia produkturen bat, gehixau kirolera bideratuta. Hau da, ez crossfit, gimnasio, beste zehose. Hau da, adin tarte danerako, hau da, gazti igual emun eskaintza bai haurentzako zehozein, gero hori, 18, 30 urteko pertsonei bai beste eskaintza, eta gero hirugarren adineko pertsonak ze oso importantia die, eta ikusten dut igual oso baztertuta moduan, kirol aldian jakiela animetan hainbeste. Eta justo nire TFG eta hortik bideratzen abil, hirugarren adineko pertsonantzat eta hola, eta holako zehoze, egisa esan. Argi ikuste gatu gauzak eta bedi. Han itxi dugulen galdera bat, anekdotaren bat, kuadriaren, agerrestakit okurri jatzu okurriru. Ulertzen dut, eta askotan galdetzen dugu, ez da, anekdotaren kontua ez dela pape erreza izeten. Ez que hori ez dakit. Ez dakitu, gero, etorriko jatzu gero, seguramente, baina listo. Ez que jate torten lagunekin hona, eskaldo solta... Beste gauza. Gauza asko igual ez hori da, horregatik, pentsau biotondo. Hori da, badazpa, ondo bestiarren. Eta bueno, ikaslie galdera txomba dugu, horre dutzuko dugu, bota? Emun binbi konsejoren bat, konkizera doian batei edo... Hori da, binbi gomendio. Hori, binbi gomendio. Bota. Gomendioa da, zu izatia, naturala izatia, ondo pentsatzia gauzak, hau da, lehengo pentsa hauzein bioten zehez, baina geixen naturala izan, ondo pasau, ez pentsau estrategia hauin bestiain, naturala izan, zu izan, bai, zu, hori gentiak ikustia zu zarela, ez, ostras, sinipetzetan hau nolakoa, ez, zu zara, disfrutau, eta posik bizi, importantia dela.
posik bizi horrekin, modu borobila, saioa borobiltzeko. Eskerrik asko, Bimbi, placer bat, eskerrik asko zuei sekulako lan egin duzuelako, baita realizazio gelan zaudeten horiei ere, eta urrengo astean beste gonbidatu izango dugu hemen gurekin Galdegazten, ordura arte.